abenduak 18 ditu astelena da, asteragoa segunak utzizkun albestekin. Bigarrenez jantzi du txapela Maialen Lujanbiok saio ederra osatu zuten bertsolariek zeintzalek 14.600 lagun bildu ziren atzo beken aurtengo bertsolari txapelketa agurtzeko. Pertsona migratzaileen nazioarteko eguna gaur eskubide guztiak pertsona guztientzat eskatu dituzte eta ospatzeko ezer ez dagoela adierazi dute. Iruñan milaka herritarrek babesa eman diote hezkuntzako zerrenda bakarraren aldarriari. Batzarreko militanteen 56% zerrenda bakarraren alde agertu dira. Maria Txibitek Nafarroako gobernuaren ahultasuna salatu du. Milaka lagun elkartu dira Tortxurroken euskal preso eta iheslarien etxeratzea aldarrikatzeko. Iruñako udalak eta zeinek bultzatuta sormen sektoreko eta sektore digitaleko 15 ekimen berri aurkeztu dira. Osasunak bina berdindu du Numantziaren aurka. Zinemara joateko aukera euro baten truke izanen dute 1000 gaztek. Astelehen honetako albisteekin hasteko bigarrenez jantzi du txapela Maialen Lujanbiok. Saio ederra osatu zuten atzo bertsolariek zeintzale. 14.600 pertsona bildu ziren atzo beken aurtengo bertsolari txapelketa agurtzeko. Maialen Lujanbiok irabazi du 2017ko bertsolari txapelketa nagusia Aitor Mendiluzerekin buruz-burukoa jokatuta. Sebastian Lizaso jantzi zion atzo txapela ondoren sailkatu ziren urrenez-urren Sustrai Kolina, Amets Artzaiu, Sigor Elortza, Aitor Sarriegi, Beñat Gaztelumendi eta Unai Agirre. 14.000 bertsozalek bete zuten Barakaldoko bekaretoa. Jatorri ugari baina helmuga behera izan zuten atzokoan bertsozalek Barakaldoko Bilbao Exhibition Center bertsolari txapelketa nagusiaren erakustoki bilakatu zen atzo txapelketaren finalean. Goizeko 11 pasatxoa hasi zen saioa Inazio Usarraldek bertsolariari ongi etorria emanda. Orain arteko bidea gogoratu zuen eta urte osoan bertsozale elkarteak babesle dituen erakundeak zein lanean izan ziren hainbat bertso eskola eta bertsozaleren babesa eskertu zuen elkartearen izenean. Bertsolarien etorreraren iragarle izan zen Pascal Irigoyenen doinua Baigorren hasi eta atzoraino bide osoan lagun izan duguna. Bekek zutik eta txalok hartu zituen gai jartzailea eta bertsolariak oholtzarainoko bide luzea egin bitartean. Maite Berriozabalek gidatu zuen goizeko saioa tartean ez ziren bertsozalen txalo, animo eta olatuak falta. Bazkaltzeko tartea izan zuten zaleek arratsaldeko biterdietatik aurrera. 3:00 zabaldu ziren ateak arratsaldean eta 4:00 ekin zitzaion berriro ere saioari. 8 bertsolarietatik buruz-burukora sailkatu ziren Aitor Mendiluze eta Maialen Lujanbio eta haiei egokitu zitzaien azken ariketak. Azken txanparen ondotik sailkapenaren berri eman zuen Joana Itzainak. Maialen Lujanbio izan da 2017ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna. Hernaniarraren bigarren txapela da, 2009an ere lortua baitzuen. Saioa erabat biribiltzeko Sebastian Lizaso jantzi zion Lujanbiori 2017ko bertsolari txapelketa nagusiko irabazleari txapela. Eta bekeko ajea alde batera utzita egunari begira jarriko gara. Gaur abenduak 18 pertsona migratzaileen nazioarteko eguna, pertsona guztiek eskubide berdinak izatea eskatu dute eta ezer ospatzeko ez dagoela aldarrikatu dute. 2000 urtetik ospatzen da abenduaren 18an nazioarteko pertsona migranteen eguna pertsona hauen eskubideak aldarrikatzeko eta arau hausteak salatzeko. Pertsona migranteekiko eguneroko eskubideen urraketak heriotzak eragiten dituela salatzen dute giza eskubideen aldeko erakundeek. Atzerritarrentzako zentro itxiak, arresiak, migranteen kriminalizazioan komunikabideetako titular sentsazionalistek, diskurtso xenofoboek eta sarekada polizialek estigmatizatzen dituzte pertsonak eta auzoak. Azken finean,
Beste leku batzuetatik etortzen diren pertsonenganako beldurra eta mesfidantza sortzeko instituzioen estrategiak besterik ez direla salatu dute. Nafarroako Harrera hiriak eta pertsona migranteak laguntzen dituzten beste talde batzuek munduko hainbat lekuetan bezala Stop Wars Against Migrants oihukatzeko elkarretaratzea egin zuten atzo eguerdian Iruñan. Eta Iruñan milaka herritarrek babesa adierazi diote hezkuntzan zerrenda bakarraren aldarriari eta euskarak dagokion arnasa izan behar duela adierazi dute. Ez du erreza euskarak Nafarroan aurrera egitea, erakundeek hizkuntza eskubideen aldeko erabakiak hartzen dituztenean ere oztopoak jartzen zaizkio. Asteon, Iruñako udalak haurreskoletan euskarazko eskaintza zabaltzeko erabakiaren aurka ebatzi du Nafarroako justizia auzitegiak. Datorren ostegunan berriz PSNren lege proposamen bat bozkatuko dute parlamentuan eta egitasmo horrek bertan bera utzi nahi du hezkuntzako oposizioetako zerrenda bakarra Nafarroako gobernuak onartu zuena. Horren aurrean, larun batean bide eman euskarari lelopean kontseiluak deitutako manifestazioak erantzuna zabala izan zuen Iruñeko kaleetan. Esi guztien gainetik kalearen indarra eta arnasbidea heldu zen. Autobus geltoki zarra zen abiapuntua eta manifestazioa 20 minutu berandu hasi zen. Pankartari helduz Nafarroako euskalgintzako ordezkariak zeuden. Besteak beste, Paul Bilbao, kontseiluko idazkari nagusia, Josu Reparaz Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakaria, Ike Euskaltegiko Joserra Olano, Xabi Gartzia AEKako zuzendaritza kontseiluko kidea eta bar. Era berean geroa bai IH Bildu Lab, ELA eta Esteilas batu ziren deialdira eta han ziren erakundeotako kideak. Aurrealdean 600 metro inguruko ibilbidea egina zuen atzealdea abian jarri zenerako lasai joan zen manifestazioa eta tarteka oihu batzuk entzun ziren euskera Nafarroa osoan adibidez. Manifestazio osoan sakabanotuta pankarta batzuk ikusten ziren euskeraz bizi nahi dut eta nagusikeriarik ez. Amaiaran, Sarasate pasealekuan parlamentu aurrean jarritako holtza gainera igo ziren kontseiluko eta euskalgintzako ordezkariak. Paul Bilbauren arabera, zerrenda bakarrak aukera berdintasuna bermatzen du eta horren aurka jotzeak hezur haragizko herritarrei egiten die kalte. Bilbauren irudiko hizkuntza eskubidez gain, oreka soziala, lan eskubideak eta hezkuntza daude jokoan. Izan ere, justiziari eta bereizkeria ezari ere badagokio auzia. Kontseiluko idazkari nagusiak azpimarratu zuenez, UPNek funtzio publikoan langile euskaldunak zigortzeko ezarritako trikimailua izan zen zerrenda bikoitza. Nafarroan euskarak aurrera egin dezan oztopoen aurrean ausart jokatzeko eskatu dio gobernuari. Eta zerrenda bakarraren aferarekin jarraituz, batzarreko militanteen 56% zerrenda bakarraren alde agertu da. Ezkerraren barruan desadostasunak agertuz gero, boto askatasuna eskatu dut diputatuentzat. Azken unean, Nafarroako parlamentuak zerrenda bakarraren aurkako legia eztabaidatu baino 5 egun lehenago, balantza alde batera edo bestera mugiarazi zezaken erabaki bat hartu du batzarrek. Bere militantei auziari buruz galdetu die eta gehienak zerrenda bakarraren alde agertu dira. Irakasle izateko azterketak espezialitatearen arabera egiteko eskatu dute eta ez hizkuntzaren arabera. Euskara jakitea meritu izatea alegia eta irakasle euskaldunei bi hizkuntzen artean aukeratzeko obligaziorik ez hartzea. Batzarren afiliatutakoen 62ak hartu du parte eta 56ak bozkatu dute aukera horren alde. Zuzendaritzak jada jakinarazi dio erabakia bere koaliziokide Ezker Batuari eta gogorarazi dio bien arteko akordioaren arabera desadostasunik egongo balitz boto askatasuna eduki behar lukeela euren bi ordezkari parlamentario. Maria Txibitek Nafarroako gobernuaren ahultasuna salatu du. PSNren lurralde batzarrean hitz egin du Txibitek eta bertan iragarri du Nafarroako gobernuko presidente izateko hautagaitza aurkeztuko duela bere alderdiaren primarioetan. Nafarroako gobernuaren ahultasuna geroz eta nabarmenagoa dela esan du Maria Txibite PSNren idazkari nagusiak. Horren iritzian foru gobernuak kolokan dago gaur egun parlamentuan egunetik egunera babes gutxiago duelako. PSNren lurralde batzarrean hitz egin du Txibitek eta bertan iragarri du Nafarroako gobernuko presidente izateko hautagaitza aurkeztuko duela bere alderdiaren primarioetan.
Aldaketaren gobernuak frustrazioa eragin duela Nafarroako gizartean nabarmendu du. Txibiteren iritzian aldaketak kutsu abertzalea du eta ez zen hori gizarteak eskatu zuena. Buruzagi sozialistak gaineratu duenez, proiektu abertzalea erabat minoritarioa da Nafarroan. Uxue Barkosek zuzentzen duen gobernuak konfrontazioa eragiten duten gai minoritarioak lehenetsi dituela azpimarratu du Maria Txibitek. Eta bertso kontu batekin jarraituko dugu aurrera. Milaka lagun elkartu dira Atortxurroke preso eta iheslarien etxeratzea aldarrikatzeko. Atortxurrok 21. edizio arrakastatsua izan da. Berriz ere milaka lagun bildu ziren Atarrabiako karpan euskal preso eta iheslarien etxeratzea aldarrikatzeko eta euren senidei babesa eskaintzeko. Hilabete batzuk igaro dira Atortxurrok 20 erraldoia egin zenetik eta berriro ospatu dute. Oraindik ere 315 euskal preso politiko daude Espainiar eta Frantziar estatuetako espetxetan eta horregatik ez dute atxeden hartzeko denborarik, ez behintzat denak etxean izan arte. Larunbatean egindako Atortxu 21 Gatillazo, Glaukoma, Los Zopilote, Chirriaus, Ruth Pride, Sociedad Alkolika, Eskakeitan, Willis Drummond, Untza eta hainbat talde gehiago igo ziren oholtzara. Mezu argia izan zen, lanean jarraitu beharra dago. Uztailaren 27-tik 30-era Euskal Herriak inoiz ezagutu duen elkartasun jaialdirik handiena antolatu bazen ere, oraindik bidea egiteke dago. Eta Iruñako udalak eta zeinek bultzatuta sormen sektoreko eta sektore digitaleko 15 ekimen berri sortu dira. Argazkigintza, ukitu zen collage digitalak, espazioen antolaketa profesionala, argiztapen arkitektonikoa, animazio zinemantarako agertokien sorkuntza, kutxa erregistratzailea mugikorran ikusteko aplikazio bat, mundu osoko sormen alorreko profesionalekin harremanetan jartzeko plataforma bat, eta Doinaiakue bideari buruzko istorioak online partekatzeko beste plataforma bat. Horra sormen sektoreko eta sektore digitaleko ideietako batzuk Iruña ekintzaile programaren barruan sortuak. Guztira 15 ekimen dira eta haien artean bestelako proposamen batzuk ere badaude, hala nola elementu naturalekin egindako oroigarri pertsonalizatuak, mugikortasun eta helmuga konponbideak partikular zein enpresentzat, bitartekaritza zerbitzuak ikusentzuneko ekoizpenei lotua, diseinu grafikoa, 3D bisualizazioa eta postprodukzioa, turismo zerbitzu eta produktu esklusiboak, merkatu alemanera zuzenduak eta disiplina askotariko ikusentzuneko ekoizpenak. Iruñako udalak eta Nafarroko enpresen eta berrikuntzaren Europako zentroak, hau da zeinek antolatuta Iruña ekintzaile. Eta kiroletan dugu albiste orain, Osasunak bina berdindu du Numantziaren aurka. Osasunak bina berdindu du Numantziaren aurka Sadarren eta puntu bat besterik ez du eskuratu Nafarroako taldeak. Numantziak partidako 85. minutuan lortu zuen neurketa berdintzea. Gorritxoek hartu zuten aurrea markagailuan 7. minutuan Xiskok sartu zuen golarekin. Numantziak ordea 31. minutuan berdindu zuen Mateuren golarekin, baina pozak ez zion asko iraun talde bisitariari. Xiskok 2-1 sartu baitzuen 33. minutuan. Bigarren zatean Osasuna saiatu zen partida kontrolpean izaten eta urkariak ez zuten abagune asko izan. Hala ere, 85. minutuan binakoa sartu zuen Numantziak Dani Nietoren golari esker. Eta gaurko albisteekin bukatzeko euro baten truke zinemara joateko aukera izan dute 1000 gazteek. Gazteriaren etxean banatuko dituzte bihar astearte arratsaldeko 7:00 aurrera Iruñan erroldatuta dauden 14 eta 30 urte bitarteko gazteentzat. Golem zinemetarako dira. Gazteek erabili beharko dituzte zinemarako sarrerak eta bakoitzak bihar halko ditu. Gazteren batek ezin badu sarreren bila joan, justifikatutako arrazoiren bat medio, eritasuna eta bar. Besteren batek har ditzakete haren sarrerak beti ere nortasun agiria aurkeztuta. Abenduaren 22-tik urtarrilaren 7 erabili beharko dira sarrerak Golem, Baiona edota Yamaguchi zinemetan. Ia 3 egunean agortu ziren zinemarako sarrerak. Abenduak 18 gaur, astelera goazen egunak utzizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin.
Bigarrenez jantzi du txapela Maialen Lujanbiok saio ederra osatu zuten bertsolariek zeintzalek 14.600 lagun bildu ziren atzo beken aurtengo bertsolari txapelketa agurtzeko. Pertsona migratzaileen nazioarteko eguna gaur eskubide guztiak pertsona guztientzat eskatu dituzte eta ospatzeko ezer ez dagoela adierazi dute. Iruña milaka herritarrek babesa eman diote hezkuntzako zerrenda bakarraren aldarriari. Batzarreko militanteen 56% zerrenda bakarraren alde agertu dira. Maria Txibitek Nafarroako gobernuaren ahultasuna salatu du. Milaka lagun elkartu dira Tortxurroken euskal preso eta ieslarien etxeratzea aldarrikatzeko. Iruñako udalak eta zeinek bultzatuta sormen sektoreko eta sektore digitaleko 15 ekimen berri aurkeztu dira. Osasunak bina berdindu du Numantziaren aurka. Zinemara joateko aukera euro baten truke izanen dute 1000 gaztek. Euskal Herriko bertsolari txapeldun berria den Maialen Lujanbioren agurrarekin agurtzen zaituzte. Guraldetik bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta astelen ona izan. Bihar arte. Zemandu bizikidetzak, zenbat emandu euskalduntzeak, ez behar beste guretzat. 40 urte eta garaia da egurasteko ametsak, akaso hortan bertsolaritza, ona da adibidetzat. Beti ez du goitik bera egiten, transmisioaren trentzak, guk beti gora ikasi dugu, ta zabaldu muga ertzak, lehengoekin ta gaurkoengandik, txapelau gerokoentzat, lehengoekin ta gaurkoengandik, txapelau gerokoentzat. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.